Azkue Fundazioak Talaios Kooperatibarekin elkarlanean antolatutako teknologia ikastaro sorta aurrera doa. Talde komunikazioaren gainekoa izango da hurrengoa, komunikazio tresnak eta informazio kudeaketa. Egunean zehar ordenagailua erabiltzen dugu, batez ere lan egiteko. Eta egun guztian zehar, baina bereziki arratsaldetik aurrera nagusiki sakelakoa. Une oro, batean edo bestean sarera konektatzen gara. Baina askotan, logika askori gabe aukeratzen ditugu baliatzen ditugun tresnak. Ez ezagutza, ohiturak edo denbora falta tarteko. Horregatik, ikastaro honetan talde komunikaziorako zenbait ezinbesteko tresna landuko dira. Sare sozialak edo posta zerrendak batzua aipatzearren. Ikastaroa azaroaren 23ko eta 24ko asteburuan izango da. Ostiralean goizez eta arratsaldez eta zapatuan goizez. Ikastaroa doan izango da eta gogoratu teknologiaren mundua edonorentzat da erabilgarria. Informazio gehiagorako edo izena emateko azkuefundazioa.eus webgunea.